ikastolaren evoluzioaren lehen aroa, Txaletis Primaensis izan zen. Aronetan, ikastola txikia eta bildua zen. Gozoa. Gogoa eta ilusioa nahikoa izan zituen bizirauteko. Sacramentinus erraldoiense bihurtu zen gero. Evoluzio naturala izan zen. Txikitik handira. Gogoa eta ilusioa galdu gabe, elikagai gehiagoren bila biatu behar izan zuen aurrera jarraitzekotan. Gogoan izan artean, biziraupenerako lege gogorrei egin behar zitzaiela aurre. Horren adibide, ibai ertzeko barrakontropus. Kopuru galketa gero eta handiagoak evoluzio ontara bultzatu zuen espeziea. Etzen garairik erosoena izan. Baina inguruarekin bat eginez, iritsi zen gaur egungo egoerara. Usabalsaurus rex! Ez dakiguna da, zer gertatuko den evoluzioaren legearen arabera. Ikastola bere horretan mantenduko da? Evoluzionatu egingo da Pokemonak bezala? Haunditu egingo da? Nork daki?